Elektrizitatea ikasten dut. Estudio grado eléctrico. En el FP de IES Mundia. Goi maila ikasten dut elektrizitatea. Guk elektrizitatearen bi ziklo formatibo dekoguz, erdi mailakoa eta goi mailakoa. Bietan emoten ditugu elektrizitatearen oinarritatik hasita, mundu elektrikoa orokorrean ikusi dezaten ikasleek. Ikasketa hau aukeratu dut. Sektore hauetan lan asko dauzelako. Siempre me ha interesado el tema de tecnología. Y porque conozco también mucha gente que estudia aquí. Arlo teorikoa asko lantzen dugu, baina bai arlo praktikoa. Horregaitzik etasi metodologiz erabiltzen dugu. Por el método de TASI por el cual estudiamos, que a cara del futuro te sea mucho más fácil pues, trabajar. Horretarako praktika asko lantzen ditugu, bai lehenengo kurtsoan, bai bigarren mailan, hemen inguruko enpresekin. Daero puntu fuerte moduen, nik bai esango naben, topetan dugu zela praktikak danantzako, eta ganera mungi inguruen gehizenak. Ikastetxe honetan duala egiteko aukera eskaintzen digute, urte osoan zehar egotea enpresatekin, kontratu bat edukitzea eta aldi berean ikastea. Creo que nos dan muy buenas herramientas para luego insertarnos en el mercado laboral. Nire ustez hau da FP-den helburua, enpresetara jotea prestatuta. Abantairen bat aipatzekotan izango zen gertutasuna. Ez da oso zentro handia, eta orduan hemen irakasle guztiok elkar ezagutzen dugu. Hemen zentro honetan rollo nahiko ona dago, ikasle eta irakasleen artean. Irakasle oso onak ditugu hemen. Hay muy buen rollo en este centro, más que los profesores. Guk hemendik lan merkature bidaltzen dugu zen ikasliek 180%ak lana aurkitzen dugu. Nik gomendatuko nioke FP-ra etortzea ona, azkenean lan asko dagoelako. Y vamos, que el aprendizaje aquí es 10.